Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala da, gainditu dugu astea eta beraz musika pixka batekin ospatuko dugu. Beatles taldearen zerbait jarriko dugu izan ere, 1979ko urtarriaren 30ean, The Beatles taldeak azken kontzertua eman zuen beraien grabaketa estudioaren teilatuan. Ez zuten kontzertua iragarri inon, beraz kaletik pasatzen zen jendea harrituta geratu zen. Emanaldia, poliziak eten zuen, bizilagunen kexen ondorioz, kontzertu emateko baimenaren eske bertaratu ziren, eta noski Beatlestarrek ez zuten inongo baimenik. Kontzertuak ez zuen asko iraun, baina behintzat grabatuta geratu zen. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart, then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute Horrela bai, doinu hauekin, atzera begirako hauekin, historia errepaso txiki bat egiteko moduan bagaude, eguna handia da gaurkoa izan ere, gaurko egunez argitaratu zuten Gara egunkariko lehen alea. 1989ko urtarriaren 30 zen, milaka pertsonaren esfortzu eta ekarpen ekonomikoak bultzatuta lehen alea iritsi zen. Egin itxi ondoren sortutako asaldura sozialak eta garai hartan Lizarra Garaziko akordioa sinatu zenetik, sortutako itxaropen ilusionagarriek markatu zuten ale hau. Gara beraz, aldaketa eta ezegonkortasun testuinguru batean agertu zen, baina ibilbide luzeko komunikazio proiektu baten oinarriak finkatzeko erabaki irmoarekin, eta horretan dihardu azken 27 urte hauetan. Teken erakutsi ziguten bidean, egin nahiean, eskurik esku egin berria helburu, isildu gabe berdin hitz egingo du, eskurik esku egin geroa seguru, geureak dugu eta gara egin dugu. Hala ere, badakizue, zero alea existitu zela. 1989ko lehenengo egunean argitaratu zuten. Etorriko zenaren aurrerapen gisa. 32 orrialdeko zero zenbakiark edabidea eraikitzeko prozesuari buruzko berriak eta gaurkotasun informatiboko albisteak nahastu zituen. Bai euskarari taldeak aldi berean 5 euskal estadiotan egindako mobilizazioaren arrakasta jasotzen zen. Jose Luis Alvarezen parantza Txillardegiri egindako elkarrezketa agertzen zen, Julian Retegi pelotariari egindako beste bat. Esan bezala, urtarriaren 30ean iritsi zen ofizialki lehenengo alea. Jendeak pozarren jaso zituen Gararen lehen aleak, eta erredakzio desberdinetan banatuta zeuden kazetariek nekatuta, baina oso pozik bukatu zuten lan ordu txikitan, egindako lanaz harro. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago itxarri da zuzez gure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago itxarri da zuzez gure kananoa. Kantu triste batekin. Asko aldatu dira gauzak 1989tik, begira urte hartako urtarrilean Irun Naparra abeslari ospetsu jaio ziren Amaia Romero, Natalia Lagunza eta Olaia Intziarte. Aizu, euroarekin batera jaio ziren 1989ko urtarriaren batean, Europako 12 estatutan euroa txanpon bakar bezala ezarri baitzan, eta burua usteen hasiera izan zen.
Zenbat dira 100 pezeta, eta milioi bat, eta... Eta zenbat hildakotik aurrera esan dezakegu sarraski bat dela? 1989ko martxoaren 24an, NATOk Jugoslaviaren aurkako bombardaketak hasi zituen. 2500 hildako eragin zituen. 78 egunez, Belgrad, Novi Sad eta Montenegro era sistematikoan bombardatu zituzten 200 hegazkinekin eta itsasotik jaurtitako misilekin. Do Prizrena, odurala do Atosa, odmajala do Vardara, grbi pesma ponosna. Odmajala do Vardara, grbi pesma ponosna. Sudovo nas vas pitala, historija sada reči odjekuju u jedinstvu naroda. Sada reči... Jarrai dezagun, baino beste giro batean, kirolarekin. 1989an Lance Armstrongek bere lehenengo Frantziako turra irabazi zuen. 27 urte zituen eta garaipen askoren lehena izan zen. Hurrengo 6 turrak ere irabazi zituen. Lance bigarren mailako favorito gisa aurkeztu zen irteran eta azkenean Alex Zule suitzarraren aurretik gailendu zen sailkapen nagusian. Noski, ahaztu gabe Zulek bigarren etapan eroriko bat izan zuela eta 6 minutu baina gehiago galdu zituela. Garaipena lortu eta berehala piztu ziren dopinari buruzko zalantzak. Bere kontrako salaketa guztiak ukatu zituen, baina kortikosteroide baten presentzia detektatu zen proba batean. Hala ere, zalantza horiek ez zuten garrantziarik izan, eta Armstrong mundu mailako izar bilakatu zen. Urtean bueltan etorri zirenak beste kontu bat dira. Tur garaipen guztiak galdu zituen. Segi garbantzu kontatzen, you don't mind the music. Zenbaki ederrak baino abesti txusik. Naio menditzezu fanak bitauzketen zurek. Marino lejarreta etzan Alex Zulea. Ekipik ole eskulen, enitzen sarra eskolan. Galtzen itzenen unen, marihuana eta alkola. Ta baindiken aikola, ta igual etzaizua jola. Baino beintzaten naizu puto eskirola izola. Tolosako elkarte baten izena da gure kaiola. Zure talden arrakastan izena da paiola. Zure manajerra dauket baindik babada jola. Babaitak izein behar dan bai baino ez dakin nola, en unikasi kastolan baino iteik... Hau, kirol ekitali batean gertatu zen, baina protagonistak ez ziren kirolariak izan, entzun ondo, 1989ko abuztuaren 20an, Sevillan ospatzen zen munduko atletismo txapelketaren inaugurazio ekitaldian, giraldiaz mozorratuta, euskal presoak euskal herriratzeko eskatzeko ekintza egin zuten presoekin solidarioak taldeko bi partaidek. Ekintza politikoak egiteko mozorrotzea gustoko izan zuten urte hartan antza denez. 89an bertan, errege magoz mozorrotuta Espainiako Kongresuaren kanpokaldean kateatu ziren euskal presoen euskal herriratzea eskatuz Madrilen. Tira, bestelako ekintzak ere egin ziren adibidez, Korrika, Iruña eta Donosti artean izan zen, eta bestia urte hartan Josi Herripeuk egin zuen. Bat eta bat amakazutan ni euskaraz, ni eta zu eta ni, bat eta bat bigara garabi. Guazen korrika marrei zerika, bat eta bat amakazutan ni euskaraz. Errepik eta gomadak dira amaika bateko. Eta horten berriro egokituko zaigu korri egitea, badatorrela atarratzetik martxoaren 19ko arratsaldeko 3:00 aterako da, eta hortik aurrera Euskal Herria zeharkatuko du 50 egun baino gutxiago falta dira. 260 bat herritatik igaroko da, 3.230 lekuko hartze inguru izango ditu, martxoaren 29an Bilboko Areatzako zubira helduko da eta festa lehertu egingo da. Edo hori espero dugu behintzat. Egon adizuen herrietako deialdiei, laster hasiko baitira korrik antolatzeko herri batzarrak. Denon artean, Euskararen mapa marraztuko dugu. Inigo, jarri peio repara! Ekan mendebaldera Junkeraren fandango berri bat bezala Iraia berri baten bila Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Tira, baina gaur ez gara korrika arituko, gaur lasai-lasai. Bai, barrez lertzea zitza ingo dizuet, baina barrea histeria bilakatzen denean, hori ez da inponita. Kafe utxe hartzera Ainhoa Ayerbe aktorea etorriko da. Eta Artaziak kooperatibako kideak ere etorriko dira, artea, hezkuntza, herrigintza, gai asko beraiekin lantzeko.
Agendare prest daukate. Ba, entzuleo, urtarriak 30 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleo Koiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon! Koiana Maritorenak enbe, gaur etorri da, duela 15 urteko Oianaren pareko, Egia da, Euskal imaginarioari alako nostalgia zor diezaioken Lukarekin etorri da. Bai, gaur da Teresa Maritorenak enbe. Baiet! Gero kontatuko dizugu zergatik, entzuleok, eta zuekin Goiuri Ezei Zarandia egunon, Pink Lady, bai? Sagarraren izena jarriko dizut. Gorroto dudan Sagarra horren izena. Gorroto nauzu? Zu ez, Sagarra bai. Batzutan bai. Batzutan bai. Eta izketan ari zeizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1118 garrena du goizak 10 eta 20 urtarriak 30. Eta gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Mendebaldera Junkeraren fandango berri bat bezala Iraia berri baten bila Arranoaren egaldia lumadi berriaz Irrintzi zarra da hogaztetan Gailur berrietan Entzuleo goizeko 11 eta 22 minutu oraintxe zuzenean hementxe naiz irratian eta guk maite duten tartearekin egin behar dugu aurrera. Goiuri Ezei Zarandi, ostet zuri egokituko zaizula lehenengo maite duta? Neri egokitzen zait, bale, ados nago. Nere maite duta da bukatu dela gure hipotesi sorkuntza eta ipuinen iturria. Gure entzulei kontatu behar diegu, ostiralean, ostegun gauean iritsi zela kotxe bat gure estudio parera, aparkatu zuela hortxe, eta egunero hor egon dela, egun luze guzti hauetan. Egunero multa bat gutxienez jasota. Egunero multa bat gutxienez jasota, eta hortxe zeukan, leio garbigailuaren pean, 58 papertxo zeuzkan. Libretatxoa ja dago. Bai, libretatxoa, isunen libretatxoa zeukan. Eta orduan guk zer egin genuen? Bueno, nola, ezin genuen ez erregin, ez genuelako autoaren jabea ezagutzen, hasi ginen gure hipotesiak egiten. Joan da, agian, emakume bat da, eta erditzera joan da ospitalera eta aztu egin zaio autoa hemen. Edo agian, desagertu egin da, agian baitu egin dute autonen jabea, eta gu gara bakarrak dakigunak baituta dagoela autonen jabea. Agian hilda dago eta gizajoa ezin du etorri autoaren bila, agian parrandan atera zen eta aztu egin zaio nun daukan. Kolega, donde está mi kotxe bat egiten ari da? Hori da, dauden guazi ginen hemen hipotesiak egiten, eta egia esan, eman digu sormenerako sekulako aitzakia. Eta gaur irratsaio hasi dugunean, historiari errepasoa egiten ari ginenean, agertu da,
gizon bat, txakur batekin, eta zigarro batekin, eta hartu ditu isun guzti horiek, ez du muzin egin, autoan sartu da, eta joan egin da. Eta berarekin joan da gure inspirazioa iturria. Bai, gure historiak egin du katakarrak batean. Bai, baino, nik, aizu, esan behar dizut, maite dudala, aste honetan zehar, aritu garela hemen historiak sortzen, eta aizu, ez da gizu inoiz, non egongo den sormenerako aitzakia? Ez naukat trista, artisaua baizik, ez naukat trista, artisaua baizik. Esta letra no hay mensaje, el mensaje soy yo. Ça va bonsoir, je m'appelle Monsieur Le Crêpe, je ne viens pas de Paris, mais j'ai des oiseaux dans la tête. Bad bee, check micro. Oiana Maritorenak enbe. Nerea ez da hain nola sakona edo garatua bintzat, ez? Gaur kotxean entorrela, atzeko kotxean gizon bat, atasko baten zehatu geha, atasko batekin topatu geha, eta atzeko kotxean zegoen gizona batean ikusi dut musikarekin dantzan eta maite dut. Gustatu zait horrela gozatzen ikustea pertsona bat bere kotxean, normalean kotxeak eta horrelakoek ez, kotxeak eta gateratzen dute gure txarrena, askotan, bai. Eta gizona hor gustora zijoan dantzan, eta esan dut, ze ondo, ze gustora zoazen, maite dut jendea pozik eta ala ikustea. Ziona bai, izaten dute zure barnepakea dela autoan gidatzen zuazela bozina jotzen duzun aldi kopuruaren kontrako proportzionala edo. Inbertsoki proportzionala. Zuke etxerik atera tordurdian bozina lopa ostaliz jobali maduzu, igual meditazio pixka bat, igual terapia pixka bat, edo igual yoga pixka bat behar duzu. Bai, hola izaten da, Tok, tok, sofan beltz bueltan da, ze mierda uste wamba, I'm the fucking black mamba, no time for samba, gauritzuli purdi. Nere maite dut, atzo, estimatzen dudan lagun batek esan zidan, aizu, nabil pentsatzen proposamen bat daukat, eta niri orokorrean horrelako proposamenak erortzen direnean, mai gorostia galankideak esaten duen bezala, bueno, venga, bale, ez? Bueno, eta lagun honek bazuen testu bat, eta orduan nire atzoko plana baten izan zen, berandu xamar negoen hemen gure laborategian gauzak egiten, eta izan zen, ados, ardo botiat erosiko dut orparean, eta banoa etxera, testu hori irakurtzera, eta ardo botila hori zabaltzera. Eta egia esan, alako ostegunerako planik enuen horretan, eta pixkat gainera neon, ez dakit, bai, kuadriako inorketzun atera nahi, planik ez, eta pixkat hola zesuma, eta plana boro bildu zidan, etxera joan, irakurtzen jarri, ardo botia iriki, eta faria prestatzerako orduan, frigorifikoa iriki, eta konturatzea bezperako patata tortilla eren bat hortxenula frigorifikoan, banuen aitako paratutako leongo txorixo pixkat, banuen beste lagun batek ero paratu zidan, nola, xolomo embutido moduko... On bat, ez? Oso ona. Eta duela gutxi, Oiana Maritorenak enberekin egin nuen, joan den ostialen izango zen, bisita Tolosan dagoen, ez dakite burdindegi deidakioken, igual etxeko tresnen denda bat izango da gehiago, baina etxeko tresnen denda oso pro bat, oso guapoa. Eta han erosi nituen gauzen artean, erosi nuen taula bat eta laban bat, eta antxe taula jarri, labana, moztu txorixoa, gazta ere erosi nuela gogoratu, gazta moztu, xolomoa moztu, tortilla patata jarri ardokopa, eta hori janda hasi nintzen irakurtzen, eta izu oso gau plan politia egin zitzaidan, eta bueno, norbaitek idatzi duen testu bat horrela bidaltzen dizunean, badago zerbait hor berezia ez, eta bai, geroarekin pixat jolasean zebilen testua, testu poetikoa, eta nire maite dut horixe da, pixkate plana borobildu zidala, eta asko gozatu nola irakurtzen, eta hartokopa bat hartzen lasai. Pero berandu egin zitzaidan, behin aktibatuta hola sormena, hasi nintzen pianoa jotzen pixka bat, eta berandu, beraz, nire estarrian, hau da, ez du edalako lo nahiko egin. Baina plano on baten ondorio. Hori da, gaina, dendena kontatzen hasi da, bai, nik asko nabaritzen dut estarrian loa. Jende ibiltzen da askotan estarriarekin erotuta, tantak, propoleoa, homeopatia, pastilla, karameloak, hidratazioa, zainmina edo, jengibre infusioak, eta denetarik, nik 8 ordulo egin da. Nahiko. Bai, ez dut besterik behar izaten. Baina, bai, 8 ordulo egitea bada, gauza erra. Kruzatuta kurban, nola izan, haren honen esklabuta sultan, dena bukatzeko gogoa emate bonek batzutan, baino barkatu joan, ala tokatuan, zein da... Ze kantutzarra Monsieur Le Crêpen MLC hau, gaur entzuten ari garena. Eta bide batez, gure txatari begirare jarriko gara, Gorkak idatzi du hemen, egunon, zer moduz, nire maite duta da,
asteburua datorrela. Gaur etxeko kontuak, nire lehen afarian nire etxean. Epa! Biharik Ibar Luzea muruari elkarrizketa Ibarrako gailuetan eta igandea, lasai. Korrika dator, bai, diotemendik, gu asige antolatzen eta kulturzast egongo da Goierri, Iruña eta Bilbon. Epa, tope hor. Ainhoa Ayerbe kajerak egin zon naiz irratia. Gogoratzen, zer? Ui, bai, Ainhoa zerbaitez gogoratzen da. Gero galdetuko diogu, Gorka, Dantza 30. Ondo pasa kontzertuan inigo ez da plantxarra, baino ni auzoan geldituko naiz. Bai, gaur esan ezinekin eta Maria Molategirekin zera tabakalerako kutxa klubean jotzen dugu, arratsaleko 8:00, oiana? Emanaldi joko zuzuk? Beste mota bateko emanaldia, Uste dut. Zortziak berandu da. Bueno, ez dakit. Bai, duzu kaskotxoak? Bai, norbairek esan zin, egia da? Iaz oparituko zizkidala, nire txikitxoantzat. Baina, beak etzizkian oparitu, baina beste lagun bateko oparitu zizkian. Esan zian, jasalirako begira. Hola, bai, nik oparitu nahi nizkion aixari, baino... Zai gaude, Aztuta. Inoiz ez da behandu, Igual, haunditzen deneako. Horea, beste taia bat. Egunon Gaziak, egunon Gorkari ere diote mendik. Gorka Sant Esteban eta bai Gorka Urrari ere, oso ondo. Nekane altzelaik egunon, ostiralon, hombre, nekane. Oporrak bukatzeko garaia ere bazenuen. Egipton enbidia putie ematen, zatute azpeitiarrek, enbidia putie. Betakit, bai? Bera, ez azpeitiar batik nintzen nio. Bai. Bai, nik uste bai, ez? Bai, ez, hola esaten dut. Baina bai, enbidia alatzen manduzu, eta bazenen garaia, pixkat etorri lanean hasteko. Hemen urtarri lamaiera buru zuri baten, zera, Egiptoko giro erromantikoetan murgilduta. Zelako ideia ona antzerkiko testu ardo kopa batekin, nik ez dut esan antzerkiko testua zenik. Ikasi. Baina imaginatu induta igual. Baina Gorka ikasten dabil bera antzerkiko testu, horregatik dio. Bera ikasten dabilela. Ados. Non dago denda hori, bihar jungo naiz. Bida Gorka. Zuk Tolosan ostegun gizenean txupinazoan non ematen den badakizu, antxe udaletxeko plazan. Udaletxeko atetik aterako bazina eskuineruntz, lehenengo kale hori korreo kale izango da. Edo nagusia da, hori nazuta nagoia. Udaletxetik? Bai. Hori da kale nagusia. Kale nagusia. Bai, kale nagusitik sartu eta han juistu perpendikular bat baduzu gorria, letxua kalea dena, antxe daukazu, hor gertu, segituan ikusiko duzu eskaparatean. Zelako piropok indioker, wow. Hoizego 10:31 minutu eta gu gaurko irratsaioarekin aurrera egiteko moduan. Garen zuleok edo zer gauza kontatu nahi badiguzu, badakizu gure txatean, edo eta 688-724 telefonoan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez dakit nola baretu barrenak errepide ilunean barrena galdu zaigu orain arte ginena zuzara orain nire zauri zaiena ez garen gu izateko preste gona edut ala beharrez ez gara inon topatuko aurrez naizetanik. Ainhoa Ayerbe, Donostia, aktorea. Txiki-txikitatik amesten zuen abestu, antzeztu eta dantzatzearekin.
oholtza baten gainean aritzearekin. Horrela, Orfeoi Donostiarraren eskolan ikasi zuen, eta bertan hainbat proiektu musikaletan parte hartu. Easoko ederrak lanean esaterako, ikantzerki taldeak ekoitzia. Psikologia ere ikasten hasi zen, baina dena utzi eta arte eszenikoen aldeko apustua egin zuen. Formakuntzarekin jarraitzea erabaki zuen Madrilgo Resaden. Bertan zela, hainbat zarzuelatan aritu zen, baina ona bueltatu zen lan eskaintza batengatik, eta hemengo taen ere egin zituen ikasketak. Eskaintza hura 22 urterekin iritsi zitzaion, eta horrela hasi zen profesionalki aktore lanetan, eta guztion etxean sartu zen Goenkaleko Leonor pertsonaia gorpuztu zuenean. 18 urte eman zituen bertan, baina ez da telebistan ikusteko izan dugun aukera bakarra. Allí abajo, Detektibe Ture, Querer, Romy, Olimpia, Zeru hoiek, lan hoietan guztietan ere ikusi baitugu. Zineman ere proiektu askotan ikusi ahal izan dugu. Aizpea Goenagaren Zeru hoiek lanean, Embarazadosen, El Guardián Invisiblen, Verano en Rojo, La Regla de Ocean, Una Ventana al Marren, gainera, zinemarako bere gidoi propioren bat ere idatzia dauka. Oholtzak ere primeran ezagutzen ditu. Bertan musikal, dantza ikuskizun eta antzerkian parte hartu duelarik. Natatxa, Gau Arabiarra, Itsasoaren emazteak, Aukeran 20 urte, Giltzadun etxea, Kutsidazu bidea Isabel musikala, Familia sarekada, Kaka edota Mitxu. Izateko prest egon nahi dut, alabearrez ez gara inon. Eskolak ere ematen ditu, eta hainbat telesaietan aktoreen aldamenean aritu da, aktorez zuzendari lanetan, goazen edo desagertuta telesaietan esaterako. Baketi Fundazioarekin ere lanean dihardu azken urteetan, antzerki soziala gaztei hurbiltzen, eta gaurko entseguaren aurretik hemen dugu gurean. Aktore talde batean Ainhoa Hierbe aipatu eta aplikatua, goxoa, eskuzabala, zoragarria bezalako adjetiboak entzuten dira. Eta alaxe da, beraz, plazerra gurean izatea. Ongi etorri bigarren kafeko utxera, Ainhoa Hierbe. Kaixo, egunon, eskerrik asko zuei, ze sarrera. Oianan sarrerak alakusiak izaten dira, sakonak eta landuak. Gero ja adjetiboena ez du beti esaten, Ez? Hori ez da beti egiten den opari bat, aitortu beharra daukat. Beraz, zorionekoa, ni? errurik izango duzu, bai, adjetiboien jasotzean. Lehenengo galderak goiurik egingo dizkizu? Bai, bigarren kafean bi galdera hauek egiten ditugu beti, eta gonbidatuaren esku dago bietako zein erantzutea, bakarrarekin konformatzen gara. Ados. Lehenengo galdera da, etorriko balitz zinema zuzendari bat orain, zure gana, eta esango balizu. Ainhoa, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu ezaket soilik zure bizitzako etapa bat, nahi duzun etapa, edozein luzerakoa. Baina etapa bakar bat izan behar du. Ze etapa aukeratuko zenuke, pelikulan islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, esan bezala, zuk aukeratu zein erantzun, bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Aurpegi hori jartzen dute gonbidatu gehienek, bai, baino, batzuk hau sartzen dira hori erantzutera, baino, esan bezala zuk erabaki, edo zinemarena, edo hiletarena. Hiletarena. Oso ondo, ausarta. Nere bizitzako etaparik ez dakit interesa badaukan pelikula baterakota. Nere hileta gustatuko litzaidak izatea ez oso tristea. Alaia balitz asko zobe, musikarekin, jendea dantzan, eta, nere oroimen polit batekin, ez dakit. Baina horrela, ez ni pixkat nahiko alaia naizela uste dut, eta ordun horrela nahi dut izatearen ere hileta, mundu guztiak ondo pasatzeko espazio bat, gero, negar tanton bat botatzen balin badute, ondo ere bai, baina ez nahiago dut dantzan aritzen balin badira. Oso ondo. Oian, orain galdera serioagoak zuke egin bertiz. Ez daki serioak, beti izaten da, baina bai. Serioak. Ainhoa, placer bat, esan dugun bezala hemen gurean izatea, lortu dugu, azkenean. Lortu dugu, joe. Eta nik nahiko nuke pixka bat atzera bueltatu. Txikitatik izan omen duzu ez, hori abesteko, dantzatzeko eta holtza baten aritzeko gogo hori. Txikitan nola etxian aritzen zinen gauzatxoak egiten eta, konta iguzu pixkat?
Bai, bueno, nere amak beti asko kantatu izan du. Nere ama etxean zegoenean, beti lanetan aizala edo ez, beti asko kantatu izan du. Eta berak asko kontatu izan zigun ere bai, bera umea zala herrian, komediak egiten zituztela. Eta berari asko gustatzen zitzaizkiola, eta nire izeba bat oso protagonista izaten zala bertan, eta bestetanik beti hori imaginatzen non. Amari asko gustatzen zitzaizkion Marisolen eta Rocío Durcalen pelikulak, eta hola. Eta orduan nik haiek ere ikusi egiten dituen, gustatzen zitzaizkidan, eta horri biltzen nintzen, bani pelikula hartako protagonista banitz moduan. Eta hola ibiltze ginen, amarekin batez ere dantzan, eta kantuan, eta bai, esaten nun hori egin nahi nula nik ere bai handitan. Nera izpak esaten zuen zientifikoa izan naizuela, eta nire gehiago iruditzen askoz ere divertigarrigoa zala dantzan eta kantuan aritzea. Eta holaxe, aitu zinen, ez da kantuan hasi zinen esan dut Orfeoi Donostiarraren eskolan ikasi zenuen, bertan urteak emantzen dituen. Bai, eta oso ondo pasa genuen egia esan. Eta nik uste antzerkian hasi nintzala, horri esker. Bai, horri esker. Han hasi ginalako zean, bageneukan, karo, zarzuelak eta operak prestatzen genituen. Eta orduan, etortzen zan Agur, bueno, Jose Bayer betorri zan ere bai, eta Edurne, eta azkenean Agur etorri zan, Agurtzan Entxaurraga, eta arekin egiten genuen antzerkia. Eta arekin egin genuen Easoko Ederrak. Eta nik esan, ostras, niri antzerkia egitea ere gustatzen, kantatzea bai, dantzatzea ere bai, baina antzerkia gehiago igual, eta orduan ja formatzen hasi nintzen. Eta horrera baki zenuen Madrilera joatea Arrasadera? Edo aurretik emanera aritu zen? Orfeoian negola, psikologia ikasten hasi nintzen, eta, esan ez, baina teatroa egin nahi dut, eta orduan sartu nintzen, orduan errenterin zegoen eskola, Urra antzerkitaldeko eskola, eta orduan han sartu nintzen, antzerkia egiten, han Miguel Galindorekin aritu nintzen, eta esan bai, banoa Madrilera ikastera. Eta jo nintzen, harrera frogak egin dituen eta gainditu, zorionez, eta ara, nintzen, bai. Eta zer jaso zenuenan, Madrilego eskolatik zer ikasi duzu, zer eraman duzu? Disiplina. Ze, klaro, beti ematen du antzerkia, edo titiriteroak, direla jostariak, eta bai, eta jolasa da, noski. Eta ez da gauza serio bat, zure galderak esan dizkizuten bezala. Baina bai badago disiplina handi bat. Eta han batez ere hori ikasi nuen, disiplina behar dela aktorea izateko. Eta gero, utxune handia sentitzen nuen, herrimina handia izan nuen. Bai. Bai, hori ere bai, baina ez, batez ere hori ikasi nuen, eta jende mordoskarekin ere harremana izan nuen, eta, bueno, beste lan egiteko modu bat, eta, bueno, pixkatxo serio hartzen profesioa ere ikasi nuenan. Eta herrimina esaten duzu, eta gero ona etorri zinen berehala han bukatu, eta ona etorri zinen ez bukatu, Ez, bigarren maila egiten ari nintzela ditu ziaten, harrera frogak egin nituen, 3. mailerako eskatu nuen, faltak izan nitzaken, eta baietz hasiera batean, baina 180ko asistentzia behar nuela. Goenkalen esan ziaten, astean bitan, torri behar nuela, baina keba, etzan reala izan. Eta orduan ja, ezakit, aste santurako edo horrela esan ziaten, etzala posible. Eta, bueno, mantendu ziaten aukera itzultzekoa, baina sekula nintzen itzul. Bueno, hori seinale ona hemen lana izan zenuela, ez da? Bai, urte mordoz, mordoz izan dut lana oso jarraian, eta, bueno, hemen izan nuen ere aukera, eta ensartzekoa, eta eko ikasketak ere oso ondo etorri zitzaizkidan, eta ezagutu nuen jendea, eta hori guztia. Beraz, bueno, faltan ez dut bota Madrilekorik, batzutan pentsatu izan dut itzuliko naiz, baina ez da reala hori ere, eta are gutxiago orain. Agurtzan Entxaurraga aipatu duzu, ez da? Orfeoi Donostiarran zeundela berarekin egin zenuela Easoko Ederrak, eta Agurtzan erekin duzun harremana urtetan egonda, ez da lan elkarrekin egindakoak zarete. Zer esango zenuke dela Ika zuretzat edo Agurtzan ebera? Nere antzerkiko beste eskola oso potente bat. Ni etorri nintzanean, Agurtzan ez egon aktore zuzendari Goenkalen, eta gero berarekin egin dituen antzeslan mordoa. Orduan, berarekin ikasi nuen antzerkian profesionalki lanean. Eta gero laguna handia izan dut. Nire bizitzako momenturiko kerrenetan Agur hor egon da. Osek izan da oso babes handia, bai profesionalki eta baita personalki ere. Aipatu dugu eskola ezberdinak aipatu dituzu, baita antzerki konpainia bat edo pertsona bat, ez? Irakasle edo Agurtzan izan dela zuretza garrantzitsua. Eta nola prestatzen dituzuzuk pertsonaiak? Nola lantzen dituzu? Hori askotan entzuten dut, eta galdera egiten dute, eta beste pertsona batzuk erantzuten dute. Bale,
saiatzen naiz, zea bat izaten, eskema bat izaten, baina ez da reala. Azkenean nahiko intuitiboa izaten da. Zu ensaiotara zoazenean, badaukazu zure personajearen ideia bat. Baina gero zuzendariarekin ideia hori aldatzen di joan nolabait, ze claro, ez dezu bakarrik lan egiten, beste batzuekin egiten dezu da gainera zuzendariaren ere ikuspuntuarekin, eta saiatzen naiz horra moldatzen eta intuizioarekin lantzen dut. Fizikoki saiatzen naiz gorpuzten modu batera, hitz egiteko modu bat ere ematen alegintzen naiz, baina naiz ere oso obsesiboa, horrekin. Intuitiboki egiten dut saiatzen naiz, azkeneko honetan arain kaka egiten ari gera, lan egin dugu beste era batera, Espelopezekin izan dela beste irakasle handi bat, eta, hori niretzako fizikotik lantzea personajea, niretzat ezin bestekoa izan da. Beste batzuetan ez da horrela izaten. Ez, izaten da askoz ere emozionalagotik, eta egi emozionala bilatzen dezu eta hor sortzen dezu zure personajea, eta bere vulnerabilidadeak, baina uste dut fizikoak, orain, nire ibilbidearen ondoren, nunbait apoio bat bilatuta fizikoki zerbaitengan laguntzen duela ere baita emozionala lortzen. Baina urte askoan ibili naiz asko emozionaletik bilatzen, Eta amodioa biziosoa. Kaka antzeslan aipatu duzu, korrikako abestiare entzun dugu lehen, korrikaren baitan, sortutako proiektua da, entzun zintuztegun justu estreinaldiaren atarian hemen konektatu zineten. Aritu ginen eurekin egia da. Batera. Nola dijoaz, gero agendan esango dut, baina okerrezpanago igandean duzu emanaldi, asteburu honetan, bihar da. Ondarri bindako, Bai, bihar da, bai. Eta ze izan da, aipatu duzu, Espelopezekin, bere zuzendaritzapean egin duzuela, nola sortu duzu Kaka, nola iritsi zitzaizun proposamen hau? Sorpresaz. Erikak eta Xantik deitu zidatenean, sekulako sorpresa izan zen, enuen espero haikin lan, eta are gutxiago, haiek nerekin gogoratzea, generazio ezberdinekoak era, eta oso lan egiteko modu ezberdinetik gatoz. Beraiek azkeneko urtetan kamikazekin egin dituzten lan kolektiboak, eta bada ere sorkuntza kolektiboa hasieratik. Eta nik horrelakorik ez niri beti testuak etorri zaizkit, eta hortik abiatuta, eta esan, hola bada, ez dakit nola molatuko tena izen, eta ez, hau ere izan da testua lotuta zegoen, Eta, beraiek ere bazeukatan gogoa lan egiteko, beste pertsona batzuekin. Eta, oso gauza polita izan da. Mikerekin, Mikel eta Biokina generazio batekoak, eta beraiek bestekoak, hori ere beraiek bilatutako zerbait da, eta iruditu zaitegia esan oso gauza ederra, oso polita, eta beraiek lanean ikustea bai holtzan eta holtzatik kanpo, beraiek eramaten dute guztia, krak batzuk dira, gazte, eta oso onak eta oso langileak. Eta, oso proiektu polita izan da, niretzako oso berezia. Ze beste batzuk, al uso, baina al uso nire, para mi uso, esaten dana. Eta hau izan da, pixkat berezi xogoa. Utzi digute asko sortzen ere bai, espek ere bai utzi digu sortzen, espegonda hor kanpo begira da ematen eta horrela, eta oso polit, oso garbi, gauza guztiak, baldintza guztiak, eta lanerako tresna guztiak danak oso mai gainean, eta ez dugu espekulatzen ezertan ibili behar, batzutan ez da inerreza, ez informazio guztia hor izatea, eta oso lan polita izan da, oso ondo junda, ez dakit. Esan duzu testua ere bazegoela, baina hala ere ezberdina izan dela lantzeko modua, ze izan da, oinarria testua, baina gero eraldaketak eta ere izan dituelako edo. Ez dugu gehiagin moldatu, Ez, beraiek nahiko, eta gainera, testua sortu du, kepak idatzi du, baina Xanti eta Erika ere horratzean egon direla, eta zerbait aldatzekotan, Xanti eta Erika ere hor bertan zeudela eta beraiekin konsensuatuta, eta ez da gehiago lan aktoraletik hobeto zetorkiguna, baina ez strukturaletik eta horrela ez dugu ezer moitu. Osondo, eta oraindik badituzu emanaldi deserte, bera ez gu jungo gara esaten, eta ea ikusteko aukera ere badaukagun. Aipatu dugu Baketi Fundazioa ere, hemen izan genuen Elena Aranbarri aspaldi, esango nuke. Denbora pasada, bai. Bai. Asko. Gaur duzue entxegua, zelan mota egiten duzue beraiekin, konta dezakezu pixka bat?
Bai, bueno, beraiekin egiten duguna dira, antzerki txikitxoak, beti ere gai sozialak jorratzen dituztenak, bueno, gazteentzako ere importanteak direnak, bullyinga dela, guk aniztasuna landu dugu, eta orain sensibilidade demokratikoa landuko dugu rengo ikuskizunean, ikuskizuna eta lana eta dinamikak asteartean estrenatuko dugu. Egiten dugu antzerki txikitxo bat, hor gai horiek ikututa, nun eta problema bat, arazo bat azaleratzen den. Eta ez diogu horri soluziorik aurkitzen antzerkian. Eta gero ja gazteekin egiten den lana da nola bilatu, nola iritsi konbibentzirako egokiagoak izango lirateken jarrerak izatera. Eta hori lantzen da, beraien kolaborazioarekin. Bueno, egiten da antzerkiaren bitartez, eta gero beste dinamika batzuen bitartez. Oso lan interesantea da, Ni sartu nintzanean, hasiera batean enuen oso ondo ulertu, esan bueno, flipada bada, ez dute ezer ulertuko, eta alderantziz ikaragarrizko lana egiten da. Eta zer sentitzen duzu beraien aldetik? Gazte hauek sartu egiten dira esan duzunagatik bai, ez? Zer da ematen dizutena? Zen ikuste dut horrelako proiektuetan asko ematen dutela ere ikusleek eta kasu honetan gazte hauek, ez? Zu ere pixkat kontzientziatzen zaituzte. Ze askotan baditugu ideiak buruan, ez nien naiz arrazista, ez nik horrelako jarrerarik ez daukat, ez nik ez. Ze nik daukat dana hausnartuta, eta ez da horrela. Gauza pila bat baditugu buruan, baina gero benetan bihotzean ez ditugu, eta ez ditugu horrela sentitzen. Eta arazoa zenean eta ikusten dituzunean beraiek hizketan egiten, eta esaten duzu, ostras, enuen espero hau beraien gandik. Horrek esan nahi du, ez nintzela enkarbi joaten, ez? Neukala aurre iritzi bat. Eta, horrelako kontzientzia bat ere jasotzen dugu. Eta egia esan oso sorpresa politak, benetan, eta oso aberasgarriak jasotzen ditugu. Gai sozialak aipatu dituzu eta Tesa Andonegirekin ere mitxu lana hemen agendan noizbait aipatu izan dugu. Sortu duzue elkarrekin, egiten duzue, oraindik baduzue, normalean azaro inguruan etortzen dira emanaldiak? Edo martxuan, ez da, hemen askotan aipatu dugu. Hori oso politia izan zen. Ze bakizu batzutan ze pasatzen den, feminismoaz edo emakumeen gaiez hitz egiten degunean, emakumeok egiten dugu, eta batzutan iruditzen zaigu umorea falta zaigula, ez jartzen geralako oso borrokalari. Eta aparte, ez dakit zergatik, baina batzutan gehiago kostatzen da, igual orain gutxiago iruditzen zait, baina emakumezkoak umorea egiten ikustea, ez dakit zergatik ez da inondo sartu. Gizonezkoek egin izan dutenean errezago sartu izan gera, ez? Eta esaten genuen ez guk kontatu behar dugu, emakumezkoa gera, eta guk sartu behar diogu umorea, eta guk egin behar dugu barre gutaz, eta gure gauzetaz, baina hala ere, azaleratu behar ditugu, iruditzen zaizkiguna direna arazoak, ez da gurekiko gertatzen diren gauzak. Eta horrela sortu genuen, Aitor Gabirondoren laguntza izan genuen, hori ere pixkatxo bat txukuntzen, eta umorea ere sartzen, Aitorrek asko desdramatizatzen du, eta guk igual ezain beste, ez, baina hori oso importantea da. Ja, baina, ez kontatu holan, eta pixkat ere horretan lagundu digu, eta egia esan oso ondo pasatzen dugu. Ganberra da bada, baina uste dugu gaiak ukitzen direla, eta baina ez, hainbeste emanaldi ez daukagu, izan genituen bere momentuan desiente, oraindik bateren bat geratzen da, baina gutxiago pena bada, eta pena bada egitea bakarrik, hori martxoaren, esaten dezu, umorea da ere, edozein momentutan. Edozein momentutan, eta urte guztian itzen berra gauza guetaz, ez bakarrik, ez? Gezki gatatzen da, programatzaile askok pentsatzen dutela, gizonek sortzen dutela, gizonezko eta emakumeko publikoantzat, eta emakumeek sortzen dute soilik emakumeentzat. Eta ez da bakarrik emakumeentzazko ikuskizuna, da emakumeen inguruan edo, horren inguruan hitz egiten da, baina danotzako gaia da. Hori da, bai. Hola da. Eta zinemako gidoia ere idatzia baten bat hor badaukazu. Bai, bi. Bi ez, bai. Eta? Ez dakit, ilusia beti izan dugu, bat badaukat Tesarekin egina, eta hori, saiatu izan gera serio heltzen, tarteka,
oso komplikatua da. Gu aktoreak era, gai hau etorri zitzaigun horrela sorpresaz, eta pentsatu genuen guk idatzi behar genula, ere emakume garelako eta emakume baten inguruko gauza dalako. Eta egin genuen, baina gero saiatu geranean juten... Finantzaketak eta lortzen, bai, gu ezkea inor horretan, gu ezkea gidoilariak, ez dugu horretarako formakuntzarik ere, baina, aritu gera, elkarrekin sortzenen aritu gera Lara Izagirreren etxe betean, mantzigun 2 urtetarako bekatxo bat, oso ondo, eta hor, lantzen eta ez? Bai, jaso dugu feedback bat, profesionalekin ere bai, eta egin dugu, eta nik uste dut oso txukun geratu zaigula, baina hortik egingarri izatera ez dakit. Beste norbaitek hartuko balua kaso, baina guk ez deguna nahi da beste pertsona batek ere zuzentzea guk egin deguna, ze gero gauzak asko alda daitezke. Eta, hortan gaude, bidean bizi behar dugu, horrek ez dugu dirurik ematen, eta profesio hau ez da oso erreza biziraupena ateratzeko, eta, bizitzen guazen nenean, tarteka, harrapatzen balen badegu tartetxon bat edo ez? Zerbait egiten dugu eta bestela hortxe da. Eta beharko luke denbora horrek egia esateko. Kutsidazu bidea Isabel ere aipatu dut musikala ez, denetarik eginda pelikula, antzerkia musikalak sekulako arrakasta izan zuen, sariak ere jaso zen dituzten, ze izan zen esperientzia hori? Ikaragarri polita. Izan zen, etzan oso ongi hasi, ze justo pandemian hasi zen, eta zan eta oso azkar montatu behar izan gendun, da horrela, baina oso gauza ederra izan zen, Oso polita. Lantalde nahiko zabala ginen, eta danak ikaragarrizkoak, lankide guztiak oso profesional honak, eta gainera oso pertsona honak, oso jatorrak, lanerako oso atseginak, eta oso ibilbide polita izan zen, oso ondo pasatzen genuen. Eski holtza gainean pasatzen genuen pipa, eta kanpoan ere berdin jarraitzen genuen, batzutan gehiegi. Eta hor pixkat uztartzen duzu dena, ez? Musikal batean azkenan abestu, dantzatu, interpretazioa. Hor sentitzen zara erosoen edo ez denetan gustura? Ez erosoen, niri abestiarena, gero izan nuen, eta oraindik badaukat, ahots kordetan izan nituen arazo batzuk, bakuntza bat izan nun, ahotsa galdu nun, behin kantatzen geratu nintzen ahotsik gabe, eta beldurra handia hartu nion. Bai, eta orduan beti jartzen diatenean abesteen, gaizki pasatzen dut egia esan. Beti daukat, gero azkenean egiten dezu, baina ez, nago... esan nun itxatxitarekin, gero beste musikalen gendun. Hemen izan genituen, ez? Okerrezpana hoi itxatxitarekin Xantita Maria, bai. Oikin esan nun nire azkena izango zala, ez dut, hasiera batean behintzat gero ja, emanaldiak egin ala, ja banoa berotzen, eta esaten, ja kontrolpean daukazunean, baina ezakit konpensatzen didan. Ja. Bai, hori. Ikusiko dugu. Eta beste eskuartean beste obra batzuk ere badituzu, 52 ertzekin ere bazabiltza, hemen izan genuen azkeneko talde horretatik Amaia, esango nuke? Amaia erazabal, bai. Joseba aurretik eguna zan, edo, ze muz horrekin, topera zabiltza orduan, agenda nola uztartzen duzu? Bai, hemendik, martxoan amaiera arte, nabil, bizitzari gabe pixkat. Baina, ondo, enaiz kejatuko, lana izatea ez da txarrata. Obra hori ere oso interesgarria da, gaine ederra, uste plastikoki oso ederra dala, eta kontatzen dana ere oso importantea dela. Aukeratu gabeko bakardadea hitz egiten du, umorea ere sartzen du, baina oso hunkigarria da, eta batzuentzat pentsatzen dut ere mingarria izan daiteke zure burua ere hor ikusten badezu, baina aukeratu gabeko bakardadea danok paira dezakegu, eta tarteka pairatzen degula. Baina, muturrera pixka batera manda, oso gogorra da. Eta oso politago kontatuta, lantaldea ere zoragarria daukagu, suertea daukat, beti tokatzen zaitu jende majoa lanerako, bestela lanbide hau izango litzako Bai, sufrimendu bat, esan bai. Bai, eta nik aipatu dut ere, eskolak eta ematen dituzu, eta horrez gain, aktoreak ere, ez aktoren aldamenean horregontzara, aktore zuzendari urtetan goazenen, desagertuta telesaian ere bai. Nola sentitzen zara horrelakoetan, azkenan beste aldean zaude, nola egiten duzu lan, nola lortzen duzu aktore hoiek, nahi duzun hori edo ematea? Edo zuzendariarekin batera. Bai, ez dakit lortzen duten. Baina nik asko disfrutatzen dut horretan, ikaragarri gustatzen zait. Hori napardurak ikustea eta bideratzen saiatzea.
hor oso gustora egote naiz. Egia da, audiovisualetan askotan ez dagoela denbora askorik, eta ze kontatuko izut, eta orduan askotan ez dago denborarik ere, eta batzutan ere frenoa jartzen dizute zainoaia gehiago ezin da sartu, ja dagoena dago, eta eta egia da gaina audiovisual batean, batzutan ere trampatxoak egin daitezkela, zerbait ondo junez bada. Baina oso lan polita da, eta gainera asko ikasten duzu profesioaz, ze ikusten dituzu pertsona desberdin pilo bat lanean, eta bakoitzari zerk funtzionatzen dion. Eta esaten duzu, ostras, edo berak planteatu duena, edo funtzionatu dionak, igual, bakar dezakezu. Bai. Eta oso lan polita da, investigazioa. Investigazio lana da, eta oso adiegotekoa, psikologikoa, niri asko gustatzen zaitu. Nik uste dut zurekin hor ere aritu dienei asko gustatzen zaiela, zu aldamenean izatea. Bueno, batzuei igual bai, beste igual ez, beste, baina hori hola izaten da. Bai, hori ere bai. Oso ondo neurtua, Inigo. Behin ez dakit elkarrezketa batean entzun omen izun, hemen teatro asko egiten zala, baina antzerki gutxi. Hori izan, Hori izan zenuela uste. Epa! Oi, pues naiz akordatzen. Ez zara akordatzen. Eta ze zain nahiko tenuen, zerbait esan nahiko nuen. Bai, baina naiz akordatzen. Igual 2016ko ez, beste lehenagokoa da igual uste. esango nun, oentxe, hola, etorri zaite. Baina igual izangoa egiten dala teatro asko, programatuko da. Itxurakeri. Nik ere ala ulertuko nukeen, bai. Nik ere hori, bai. Hori pentsatzen, eta esan nahiko nuela. Eta oraindik esango zenuke? Bai. Hau bada desastre hutsa. Ez? Leheno egiten genitun jirak, duela, karo, aurre historia zari naiz. Baina egiten genitun jirak, eta jomoitzen ginen pilo bat, astebururo emanaldia genituen, eta igual, antzeslan bakar batekin zen biltzan. Eta orain horri egiteko behar dituzu 3. Claro, eta orain 3rekin, eta hortxe ez dakizu hilabetea egingote dezun. Bai, eta gero, bai, saltzen da, kulturaren alde, kultura, baina ez, gero ez da. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hori, edo zergatik eman dela aldaketa? Bueno, diru hori beste norabait bideratuko zutelako, pentsatzen dut. Eta igual ez zaie iruditzen importantea dara kultura eta isialdia. Eta isialdia, hori ez dut oraindik oso ondo ulertzen. Pasadegu pandemia bat, eta bai kultura eta baita isialdia, izan dira oso importanteak osasun mentalerako. Eta hori osasuna da, eta oso osasun importantea. Eta hala ere ez dute aintzat hartzen, ez dut oso ondo ulertzen hori, baina, bueno, hola dela iruitze zait, oaindik etzaio ematen beharko luke garrantzia, inundik inora. Hemen oaindik gure txatean gorkak dio, bai, kajera lana intzon tesakin, oain dela urte asko naiz irratian, hasieran gogoratzen naiz, ze parreak. Egia da. Ze ondo pasatzen. Ni orain txerin ez konturatzen. Bueno, urteak pasaria, hainbeste, ez? Oain dela 5 urteko kontu bat etatzari gara, bai. Bai, hor, juten nintzen, goazen amaitu, osea, esaten genduen, arratsaldeko, ez dakiz, zazpitan edo horrela, area, jun groseko zuen zeara, lokalera, eta antxe jendea ere pasatzen zebilela, gu hor. Pasatzen genuen pipa, oso polita zanua, oso polita zan, oso ondo pasatzen genuen. Bai, hori era Aitor Gabilondorekin sortu gendun, eta izan zan, Aitorren ideia izan zan, bai, hau inberra da, eta bai, oso ondo pasatzen genuen, holako beste bat. Bai, bakizue, hemendikan entzuten badu norbaitek, ez? Proposatu, mentxe pres dago Ainoa. Eta Goiurik ere zerbait zeukan esateko, ez? Gorkak esan du, baina Goiurik ere uste zerbait zeukala. Hau da, pixkat frikia da, datu hau. Mira, ez du begiratzen Ainoa aurpegira. Ainoa, izan zen nere bizitzan, kalen ikusi nun lehenengo famatua. Ai, ama, que graciosa. Famatua. Donostiko portun. Gogoratzen ez du, eta koko gintzen niten? Ez. Ni gatu nintzen ni? Karo, ordu arte, bakarrik telebistan ikusitako pertsona bat kalean ikusten nun lehenengo aldia zan. Ai, ama. Beste, agian, igual, ez dakit aurre, gurutzatzen nintzen beste, inorketzean hola arreta eman zuk bezain beste. Ai, ama. Eta nino nere familiakin, eta Donostiko portun, eta... Zeta bolita, Goiuri. Lehenengo pertsona famatua. Nolako adian bizitza, eta gero baina hemen. Beitu, eta naiz famatua.
Entzuleo, gaur goizeko 11etan boletinik izango ez dugu, eguerdiko 12etan, helduko diogu informazioaren ari hementxe naiz irratian, horxegatik igaro ditugu minutu batzuk dagoeneko eguerdiko 11etatik, baina Oiana uste dute, Ainoare agurtzen hasi beharko dugula, ezta? Bai, baina placer bat izan da, Bai. Niretzat ere, bai. Eta nintzen pentsatzen orain, esan du momentu baten, orain txez, oinez naiz famatua, eta esan behar nun. Bai, ze bota. Ez, esan. Telebistak egiten gaitu, ez, beti dago zerbait, edo niri gertatzen zaite, telebistan ateratzen ez pasara. Eta desagertu zara? Bai, eta hori pentsatzen dute. Bai, ez? Bai, jende asko. Eta guain zaitezu, topera nabil, bai? Bai, nun, ez? Ez zaitut inion ikusten, ja. Karo, ez naiz telebistan ateratzen. Baina zer besterik den, ez, bai. Bueno, berdin zaite. Bai, zezuke pasako zenituen ere. Batzutan, bai, eta bronkak lagunen aldetik eta horrela ere, bai. Beidatu zaituzte eta ez tezu zer esan, ostras, ez nago, beida zenek beidatzen hauen eta zergatik, eta ez, oso, ez da polita hori. Ja, bai. Hartu dugu kafe hutsa Ainoa Jerberekin, baina tira, kafe gehiago ere helduko dira etorkizunean, eta... Famatua naizen. Berriz famatu zarenean. Ainoa Jerbe, mila esker, eta laizter arte. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko. Entzuleok asteazkenan izan ziren gurekin Zeatik ez taldekoak eta Errudena kanto utzi ziguten. Guk euren diskotik hartu dugu Errudena hau hurrengo minutuak egiteko. Esan ez genuena lanetik, Zeatik ez Errudena. Don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun.
Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning, Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611-411-868. tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high. Barre egitea gustatzen zaigu, pozik jartzen gaitu. Medikuek diote osasungarria dela. Pertsona batek barre egiten duenean, bere hipotalamoak beta endorfina izeneko sustantzia bat jariatzen du. Barre entzima honek, tentsioak, aleginak buruko minak eta depresioak baretu eta gozatzen omen ditu. Orduan, posible da noizbait barrea beldurgarria izatea? Ai, ama. Bueno, pentsatzen dut zu bali bazaude goizeko 3etan lo zure etxean eta bakarrik zaude eta norbait hasten da entzuten duzu barre bat, bagian horrek beldurra emango dizula, ez da nire beldurra emango liake, baina orokorrean barrea ez da beldurgarria, ez bada bihurtzen horrelako pandemia. Baina hori bai gertatu zen, eta gaurko egunez gertatu zen gainera, 1962an. Urte hartako urtarriaren 30ean, Tanganikako, gaur egungo Tanzaniako, Kaxaxa herriko emakumezko ikastetxe batean, Lago Victoria bezala ezagutzen dugun ingurune horretan, 3 ikasle barrez lertzen hasi ziren. Ja. Barreak, hasieran normalak ziruditen, baina segituan ja giroa urduritzen hasi zen. Ze barre algar horiek ez ziren umorearen adierazpen bat, zerbait kezkagarriagoa baizik. Neskek etengabe egiten zuten barre historikoki. Barrea, ies balbula tradizional hori, erreakzio beldurgarri bihurtu zen. Oso ondo nola ezakigun arren, eskolako gainerako neskatoak kutsatzen hasi ziren, efektu honekin, eta eskolara joanten ziren 159 ikasletik, 85 barre algarak egiten zituzen etengabe, batzuk 16 orduz jarraian. Hoi, kasu larrienetan. Irakasleak ordea, ez ziren kutsatu. Ara. Eskolan bertan egiten zuten lo denek, ez? Bazen egoitza eta eskola tordon, fenomeno honi muga jarri nahian erabaki zuten zuzendariek egoitza eta ikastetxea hilabete batez itxi egingo zutela. Eta orduan neskatoak jontzian bakoitza bere etxera, ez? Baina gelditu beharrean barre algara histeriko hau, askoz gehiago luzatu zen gaitza. 10 egunen buruan, barre kasu kontrolezinak detektatu zituzten ikastetxetik 80 kilometrotara. Welcome to the final show. I hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to... Pentsa 85 neskato, aldi berean barre egiten. Gertakari honek horrela esan da komikoa dirudien arren,
Komedia zen gertakari horietan nagusi zen sentimenduetan azkena. Ze barrearen ondoren negarra zetorren, arnas hartzeko arazoak, kezka, bestekiko indarkeria adierazpenak ere bai, eta kasu batzuetan paranoia, ze batzuk pentsatzen zuten deabruak atzetik zituztela, ez? Edo deabruaren zerbait izan zela hau. Baina zergatik gertatu zen? Bueno, lehenengo hipotesi batzuk izan ziren, arto irina kutsatuta zegoela zerbaitekin, virus berri bat zela, beste batzuk esaten zuten naturaz gaindiko madarikazio bat zela. Hemen bazegoela zerbait arraroa, mamoak, alienígenak, horrelako zerbait. Laborategira bidali zituzten odol lagin batzuk, baina laborategitik NAD batekin itzuli ziren. Horrek esan nahi du nothing abnormal detected. Etzegoela ezer arraroa odol lagin haietan. Zintzutela ikusi hor, etzegoela virusik, etzegoela gaixotasunik. Bueno, batzuk pentsatu zuten dena asmatutako kontu bat zela. Gezurretan ari dira, hau norbaiti bururatu zaio, dena txantxa bat da, baina hipotesi hori indarra galtzen joan zen urteekin, arrazoi oso simple batengatik, egon zirelako munduko beste lekuetan, horrelako izurrite gehiago. Urte batzuk beranduago, iraiaren 26 batean, Virginiako Blue Ridge mendietako William Byrd Institutoko ikasle batek salatu zuen, berak esan zuen dardarak, zorabioak eta buruko minak zituela. Zergatik, ezin ziolako barreari eutsi. Handik egun batzuetara, beste ikasle batek sintoma berberak iragarri zituen. Roanoke konderriko eskolako ikasle gehiago ikusi zituzen horrela, barrez dardarka. Egun gutxiren buruan, 10 ikasle eta gutxienez, institutoko langile bat, sintoma hoiekin. Denak kezkatuta noskita. Orduan gurasoek esan zuten mesedez itxi eskola. Itxi eskola, ze hemen zerbait gertatzen da. Orduan hasi ziren zurrumurruak batzuk zioten, argazki gela bazutela, ez? Argazkiak errebelatzeko gela batzutela, eta hortik karbono dioksidoaren iesa edo zerbait gertatu zela, eta horren eraginez, horrek barre algara horiek eragin zituela. Beste batzuk esaten zuten, paretetako pinturak beruna zeukala, eta hori ere txarra dela, eta sortu zezakeela horrek zerbait. Irakasleek ere esaten zuten, agian droga berri bada, eta hemen daude gure institutoko ikasleak denak drogatzen, ez dakit. Estres maila altua izan zen azkenean esan zutena. Gero ja iriki zuten institutua, eta zuzandiak esan zuten, eske justo garai honetan gure ikasleak daude, zeharo estresatuta, eta esango dugu, estres maila altuagatik izan dela hau. Pixka, arraroa da. Kontua da, kasu zaharragoak, askoz zaharragoak ere badaudela igu musikainoa. Oiana, zu gustuzu goiurik kontatzen bokatuko duela zer gertatzen zen edo horrela utziko gaituela? Ez. Baina kontatzera noan nik uste dut gustatuko zaizuela, Kontatuko izut azkeneko kasua. Azkeneko kasu bat. Ados? 1518ko dantza izurritea. Banekin oianari gustatuko zitzaioela. Estrasburgon, gaur egongo Estrasburgon, garai hartan Germaniako Erromatar Imperio Santuaren parte zenak, hortxe gertatu zen gaur egun koreomania bezala ezagutzen dugun gauza bat. Epidemerian hasiera 1518ko uztailean izan zen, Trofea izeneko emakume bat Estrasburgoko kaleetan sutsuki dantzatzen hasi zen. Esaten dute, bertako jasota dauden datuen arabera, 4 eta 6 egun artean dantzan aritu zela kaleetatik. Eta ezin zuela gelditu. Zer gertatu zitzaion? Pentsa, 4-5 egun jan eta edan gabe, erabateko mugimenduan lo egin gabe, azkenean Trofea izeneko emakume hau hil egin zela. Baina 4 egun hauetan, bere dantzak eragin zituela, beste 34 pertsona batzera, dantzara, Estrasburgoko kaleetatik. Batez ere emakumeak. Gehienak emakumeak ziren. Gizon batzuk ere bazeuden, baina 34 denak dantzan erabat, hilabete baten buruan 400 dantzari inguru. Kalean, bapatean dantzan, eta etengabe dantzan ari zirela eta ezin zutela gelditu. Dokumentu historikoek, badaude hor medikuen oharrak,
badaude apaizen sermoiak, kronika lokalak eta regionalak, bueno, denatan argi geratzen da, denak dantzan ari zirela. Baina gelditu gabe? Gelditu gabe, orduak eta orduak dantzan gelditu gabe. Eta apaizek eta jasotzen dute, ez dakigu zergatik ari ziren dantzan. Eta zergatik egiten zuten dantza hil arte. Esaten dute Izurriteak okerrera egin zuela, eta nobleziako hainbat kidek ere, esan zutela hau aztertu egin behar da, ze hau kezkagarria da, batean kalean jendea dantzan, egunak eta egunak dantzan hil arte. Bueno, orduan esan zuten, ikertu dugu, eta hemen errua da, gai supernatural bat. Hemen badago zerbait, sorginak edo deabruak edo zerbait, eta badago hemen ilargiaren eragina, hori ere esan zuten, arazo astrologikoi egotzi zieten gaixotasun hau, eta horrela utzi zuten. Ez zuten eskatu, garai hartako medikuek odola eginik, kasu honetan. Iruditu zitzaien, etzela hain garrantzitsua. Esan dizuetelenago ere gehienak emakumeak zirela eta lareun gizon hil baziren gaitzonekin, agian bai odola eginak eta eskatuko zituzela, baino denak emakumeak ziren, eta ez zuten ezer aztertu, eta orduan ezin dugu jakin, zergatik, 1518ko dantza Izurritea, nondik sortu zen, zergatik, eta zergatik amaitu zen, ze une batean amaitu zen, baita ere, eta ez da berriro gertatu. Hau ise kontatu nahi nizkizuen, Tanganikako Barre Algararen Izurritea, Virginiako Institutoko Barre Dardaren arazoak, eta Estrasburgoko dantza Izurritea eta Inigo, egia da esaten zenuena. Ezin dizut, esan? Zergatik gertatu zen? Benetan. Susmoan eukan, honek horrela bukatzeko aukera zuela. Entzuliok minututxu bat etorkizunak inenean entzuten Gorka Orbizu eta Leiotikan eskutik helduta kantu honetan, eta guk segituan zuentzat asteburuko proposamen mordoak herriko dugu arte eszenikoei dagokienez, eta oraindik gurekin izan behar ditugu dagoeneko gure laborategian diren artazikopeko lagunak, beraz, gauza asko oraindik urrengo 40 minutu hauetan entzuliok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuliok, bagoaz aurrera eta esan da bezala arte eszenikoen agendari helduko diogu segituen. Qué raro este camino, estamos todos como arrasados. ¿Qué es lo que perseguimos? A mí hace tiempo se me ha olvidado. Y me duele la voz, y me pesan las manos. Tiene que haber un lugar donde podamos deshacernos y no tengamos que apretar el corazón para sostenerlo. Quizá no existe aquello que nos prometen al otro lado. Y no sé si llego, no sé si quiero llegar y no sé si encajo en esta maldita velocidad. Mientras ellos se Goizeko 11:22 minutu eta Oiana Maritorenaken beren eskutik, heldu behar diogu arte eszenikoen agendari. Gaurtik hasita eta hainbat herritan, antzerki eta dantza proposamenak dakartzau eta hoien artean,
Lehena, amore bieta etxanoko zornotza aretoan gaur izango dena, oiana? Hoxe bertan izango dira, Asier Ormatza eta Joseba Paulaza trajea antzezlanarekin eta bihar larunbata Mungiako Olalde aretoan ordu berean, 8:00. Antxon Teieria berriz, ni proposamenarekin Sopelako Kurtzio Kulturetxean izango da gaur 8:00 eta bihar Aretxabateletako Zarai aretoan 2 emanaldi eskainiko ditu, bat 7:00 eta bestea 9:00. Euskaldungak lana Abadinoko Txanporta Kulturetxean eskainiko dute gaur 7:00 Euskalduntzar eta Euskaldun berrien arteko harremana edo pixka lantzen duena umoretik jakina. Zergatik kostatzen ote zaigun Euskaldun zarroi besteak zuzentzea, besteek zergatik duten, ez? Edo zergatik dioten akatxe egiteari beldur eta pixkat hortxe, harreman hori landuko dute. Geuretik sortuakeko proiektuak biran dabiltza eta Frankopoleon ikastegietan eskainiko dute gaur eta igandean Usurbilgo zutegin atxaldeko 6:00. Lan honek euskal identitatea aztertzen du kultura artekotasunetik. Nor naizen baneki lana berriz Galdakaoko Torrezabal Kulturetxean izango da gaur 8:00. Eta Katana lanarekin Ana Goitia Donostiako Keller espazioan 8:00. Bertan reala zuzenean komediren barnean bakarrizketa ezberdinak egiten dira eta gaurkoan Ana Goitiari egokitzen zaio. Eta gaur ere Donostiako Antzokizarrean atzo eta gaur izango dira euskaraz Desobedienteak 18/88 lanarekin Tantxaka taldekoak. Eta dantza proposamenen bat ere badaukagu gaurko, Jarin Kukai dantza konpainiaren lana Gasteizko Felix Petit antzokian eskiniko da gaur 7:00, flamenkoa eta euskal dantza hola uztartzen dituen lan oso bisuala, argiztapen izugarri politia daukana, eta La Senior Irungo liburutegian 8:00 proiektu larruaren lana, bere 10. urteurrena ospatzeko, eta joan den astean aipatu genion, dantzari helduen gorputzetik eta pixkat hortik abiatzen dela, eta dantzari helduagoek ere badantzatzeko gaitasun eta balioa dutela balioan jartzeko lana. Do you still love my face? Do you think it's dreadful when I say I think of you often? Eta biharko beste proposamen batzuk, Kimu lana esteinatuko du Arriagan Mari de Jon konpainiak 7:00, eta bertan antzerki mutua izango da, eta O da protagonista, eta O da multinazional batean lan egiten duen pertsona. Eta hortik abiatuta, enpresa girotik eta, baina beti ere Mari de Jonek daukan lantzeko edo antzerkia egiteko modu berezi horretatik. Kaka esan digu Ainoak bihar Hondarribin egongo direla, itxasetxe auditoriumean atxaldeko 7:00, beraz, hortxe lan honekin gozatzeko aukera. Aspalditik ez dugu lan honen berri izan, Heisenberg, bai, hemen izan genuen Naiar Arnedo azkenekoz, Ramon askoz ere lehenago izan baitugu, eta Sondikako Kultura Etxean eskiniko dute, hori, Ramon Agirre eta Naiar Arnedok 8:00 Heisenberg. Igual Ramon Agirrek urrena gitarrak harri berdu. Egira, atzo ikusen nuen uste. Bigarren kaferen lehenengo denboraldian entrevistatu genuen bideo diez Ramon Agirre, eta bere proposan izan zen urrena gitarrarekin joango naiz. Bai, eta oso trebea da kantuan eta gitarrarekin. Eta urte asko pasa dira, beraz, izan daiteke, ez da? Igual, baina karrezela gitarra zure kantatzeko ere. Danetik ingo du. Bai, zalantzari gabe. Tira, aipatu dugu Eisenberg eta Lasarteko Manuel Lekuona antzokian klimaterioa, hoiana. Hori da, lan honek bakarrizketa eta bertsoak uztartzen ditu eta zuzendari bezala Kaikin Aiende izango dugu eta parte hartzaileak Bera, Iratxe Ibarra, Oiane Perea eta Irati Anda izango dira. Beste lan batzuk ere baditugu. Zambra de la Buena Salvaje, dantza ikuskizuna, baina umore, dantza eta lotxagabekeria elkartzen dituen bakarrizketa Barakaldo antzokian 8:00. You Have an Inner Soul, So What? Berrizko Kulturetxean eskeniko da atxaldeko 7:00 eta Nafarroara joango gara Bade Bach lanarekin. Tuterako Gaztanbide antzokian eskeniko baitute 5:30 eta guztion irudimena lantzeko ikuskizun bada Arakala dantza taldearena. Eta beste dantza ikuskizun bat, La Sala konpainiak bere familia ikuskizuna edo estreinatuko du, Alai familian izenekoa, eta Donostiako Gaztezenan eskiniko da 5:30. Eta bertan,
alaien historia kontatuko da, bere amona eta txakurrarekin bizi da, eta 6 urte ditu. Eta bertan dantzarekin gozatzeko aukera familia osoak. Eta geuretik sortuakeko beste 2 proposamen iganderako etxea, Aulestin eskeniko da, eta promesari txikiena berriz, infinitu dramakoa, atxondoko gimnasioan, atxaldeko 7:00. Eta Arizonak jarraitzen du, ezakit Euskal Herri osoa ja zeharkatuko zuten, baina oraindik geratzen zaie lekuren bat, Irurtzunen egongo dira, bertako kulturutxean 7:00, eta maskaradekin jarraitzen dugu, igande hontan Lexantzun izango dira. Menos mal que no te digo lo que me pasó por... Entzuleok hauesek proposamenak asteburu honetara begira, beraz agenda preste duzue. Etxean ez geratzeko behintzat. Goizeko 11:28 minutu Jero Romeroren, Sandy Drivers bezalako taldetako kide izandako bakarlariaren una gran insolación talde honekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta segituan gure gaurko azken bigonbidatuekin egingo dugu tartea guardiko 12 bidean. Lo que me subió por la garganta cada vez que estoy contigo. Se me olvidan todas las palabras. Se me olvidan todas las palabras. Se me olvidan todas las palabras. Todo lo que se me ocurre me avergüenza. Me has quitado hasta las ganas de engañarte. Ahora tengo valor para marchar. Todo lo que fui contigo me avergüenza. Menos mal que no te digo que todos estos años mi tristeza fue mejor que estar contigo. Todo el puto día en la cabeza, todo el santo día en la cabeza. Todo el puto día en la cabeza. Todo lo que se me ocurre me avergüenza. Me has quitado hasta las ganas de engañarte. Ahora tengo valor para marchar. Todo lo que fui contigo me avergüenza. Noto que menguo si asomas por aquí. Yo solo quiero devolverte tu promesa de cuidarme hasta que ya no puedas más, o alguno de nosotros pierda la cabeza. Sigues creciendo y acabas de morir. Está todo podrido en tu naturaleza. Todo ha sido una gran insolación. Todo ha sido una gran insolación. Entzuleo goizeko 11:22 minutu, bagoaz aurrera, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
kolaxak egintzalean naiz. Gustoko dut aldizkari batetik piezak hartu, moztu eta beste irudi batzuekin nastea. Gustoko dudan mundu batera ikitzeko. Batzuetan Frankensteinen monstruoaren pareko gauzak sortzen ditut. Beste batzuetan Hannah Hawk edo Barbara Krugenen mailako artelanak. Ezin beti asmatu. Baina asmoa beti da berbera. Piezatxo txikietatik abiatuta zerbait handiagoa sortzea. Eta horrelako zerbait egiten dute Artaziak kooperatibako kideek. Artea eta hezkuntzaren bitartez, harreman eta errealitate berriak sortzen dituzte. Horrela esan da, oso polita da, baina nola gorpuzten dago. Bueno, beraiei galdetuko diogu, ze bigarren kafearen estudioan daude, bikide, Irati eta Ana. Egunon bikote? Egunon. A ber, enteratu gau urduri zaudetela, baina, orain bai inigo esango dut, gure frase... Gure esaldi mitikoenetakoa eta autokonplazienteena ere. Super majoa gea. Ikusten da. Ez zer pasatzen. Zuek lasai egon, zuen proiektua zitze egitera etorri zarete, hemen ez dago tramparik. Hori bai, lehenengo galdera, pixkat maliziarekin doa. Ai, Juri, ez hasiola. Bai, baina hau da, horrela giroa, ja... Puskatzeko, ez? Hori da, ez? Jazta. Hori da. Bueno, Artaziak izan du kooperatibak eta gauza asko egin daitezke Artaziekin. Sortu daiteke, nik aipatu da bezala kolaxak egin daitezke, baina suntsitu daiteke Artaziekin. Orduan, galdetu nahi nizuen, momentu honetan zer isartuko zenioketen Artazia suntsitzeko, eta aldiz, zer moztuko zenukete, zerbait berria sortzeko. Epa, bai. Ongi, hasi. Eia hori Artaziak deitzen gehala bai, eta erantzun baino lehen, hor badago gure jatorrian pista bat ematen duna, gaur egun Gipuzkoan gaude, baina Bizkaitarrak era gehienak. Eta hor tartean hitz horren barruan ere kokatzen da artea eta haziak, igual norbaitek entzun du somatu du hori. Eta orduan hortik dijoa baita ere, moztu eta zerbait azten utzi edo, ondo ekarria. Gure ere mura ekarrita, arte hezkuntza kulturaren esparrura, seguraski moztuko genuke, ez dakit, presak, murrizketak berak, eta sortzeko, azten usteko, beste espazio batzuk, sormenari, kritikotasunari, hausnarketari, patxadari, tartea emango diotenak, eta elkartzeari, beste ritmo eta behar batzu ditugulako hezkuntzan edo pertsonen arteko harremanetan, eta hori esango nuke pizkat abstraktoa, baino hortik. Oso ondo. Bat egiten duzu Irati? Borobil geratu da. Borobil geratu da, bai. Eta gainera dos gaude, guke prese gura izia sartuko geniek zalantzarik. Bueno, 18 urte beteko ditu aurten kooperatibak, nera behizatetik adin nagusi izatera pasako zarete. Nabaritzen duzue, heldutasun hori? Zertan nabaritu duzue? Egunan arabera. Eguna egoera nimikoaren arabera aldatzen joaten da. Nagusitasun hori. Baina... azkenean Artaziak egia badauka, esan dozu modura 18 urteko ibilbide hori, eta noski, pertsona modura proiektuak bebai heldutu ala, hor ikasketak pilatzen joaten dira, denborak ematen dutzun esperientzia, azkenean hori pilatzen joaten dan kontu bak da, eta horrek aukera ematen daue bai, zenbat eta helduago edo zenbat eta esperientzia gehiago, aukeratzen azteko zer egin nahi duzun, nola egin nahi duzun, non sartzen zaren, non ez? Azkenean beste perspektiba bat ematen dago, heldutasun horrek edo ez. Proiektuekiko, lanarekiko, eta gero egia da, adinez nagusi garela edo proiektua badala adinez nagusi, baina hori ez daukau zertan ulertu behar bez txikitik haundirako, prozesu bat modura Artaziaken naiz da urte horrek pilatuta daukan proiektu bat izanagatik bebai, etengabe moldatzen, aldatzen, egokitzen, azten txikitzen doan proiektu bat be badalako. Esan aldugu etengabeko metamorfosian dagoen proiektu bat dalako, dala, bazken finean gaudenok
eta momentu bakoitzean gutako bakoitzak bizi dabenaren edo bere bizitzen ari garenaren inguruan eta inguruan daukagunarekin bebai, pues egokitzen moldatzen goazelako formaz egiteko moduez eta bar. Aipatu duzun horretatik lerro artean irakurri dut, orain ja denari baietz ez diozula esaten. Saiatz, aldenean, aukeratzen, bakigu hori gaur egun ere privilegio bezala irakurri daitekela, ez? Eta, noski gure sektorean ere, zorionez gauza zoragarri asko eta interesgarri asko egin ahal izan ditugu, eta beste batzutan, ez hainbeste, ez orduan hori. Bai, beste temple batekin, o beste perspektiba batekin saiatzen garela enfokatzen, prozesu berriak, proiektu berriak, elkarlan berriak. Hori bai, esango nuke beste segurtasun batekin. Ze ona, 18 urte hauetan proiektu asko egin dituzue, ni kuxkuxeatzen aritu naiz, adibidez zuen Instagram kontuan, eta hortxez, aurretik, ezagutzen nuelako zuen lana, eta webgunean ere arakatzen arituan nintzelako, baina bestela, zuen Instagram kontuan sartu, eta Lekeitioko zine bilerari buruzko argitalpen bat. Urrengoa, DBH-ko ikasleen argitalpen bat. Bestea, Oihartzungo aurren parte hartzea. Eskubide kulturalaren aldeko lana eta diagnosiak. Eta entzuleren batek orain, eta agian zuen Instagram kontua kuskuxeatzen duen beste norbaitek ni bezala esango luke. Baina, zer da zehazki egiten dutena hauek? Baina badago horrari bat, eta badago dena ardazten duena, ez? Eta hasieratik hor egon dena dela artea eta arte hezkuntza. Horrek jarraitzen du izaten proiektuaren erdigunea? Bai, parra egiten nun gure bizitzan zehar zenbatetan lagunek, familiakoak, zeite zuen. Galdera hori daukagu beti gure ibilbidean pegatuta. Ariketa interesantia izaten da, entzutia igual zure ama, zure lana hitz egiten. Total. Zure bikotea. Beste norbait azaldu behar dionean. Bueno, bai, proiektu badago horrez, irati. Eta, bai, erantzuna, gure eremua bada, ez? Arte hezkuntza, kultur bitartekaritza, mediazioa, hor kokatzen gera. Baina kasik eia ez definitze hori hartzen degula zerbait positibo bezala, bada zerbait bai, bide laguna, askotan definizioak egia behar ditugula, gauzak ulertzeko, baina bestalde gure eremuan oso ohikoa da, naiz eta esentzia hori den, gero kasu bakoitzearako forma desberdinak hartzen ditula lanak, ez? Eta horregatik aniztasun hori, o kanpotik ematen dula, baina ze gauza desberdinak edo, eta funtsean praktika bat da, baina oso amorfoa izan daiteke, zentzurik onenean, eta nahi dugu izatea. Orduan, ariketa hortan, ez? Ze aukera ematen dugula ez izatea zerbait zurruna edo itxia, errepikakorra edo oso formala, baizik eta kontrakoa. Oraindik ezagutzen ez ditugun gauzak ere, imaginatzen ez ditugunak, gertatu daitezela. Baina bai hori, gure lana, arte praktikoekin batera, hor arilkatzen da, eta hor sartzen da hezkuntza prozesuak eta prozesu kolektiboak bideratzea, praktika artistikoen ondoan, gainean, egiten, entzuten, jasotzen, hori dira ingredienteak, ez? Ez dakit, kontatu ezakegu pixka bat gehiago nola aterrizatzen den. Bai, noski, kontatu. Hori, esaten una, ez? Ingrediente horiek direla kontutan hartuta, hor ateratzen diren errezetak gero, testu inguru bakoitzaren errealidadera egokitzen dira, eta hori bada beste premisa bat. Adibidez, instituzio artistiko edo kulturalen barruan ere biltzen gera, tabakaleran kasu, hor da makizkigula zakit, 10 urte, 12 urte, hezkuntzako taldea ere osatzen dugu, beste bertako langile kide batzuekin batera. Hori adibide bat, nahiko hori binkulatuta instituzio batera, eta denbora luzean eman dena, eta emango dena, espero dugu. Beste kasu oso desberdinak izan daitezke eskola kontestuak, adibidez, hor baditugu programa bat gorputzaldiak deitzen dena, urte pila bat dituna baita ere, edo gorputztantak, kasu hortan, eskolaren testu inguruan, eta bertan ematen diren
behar eta errealitatera egokita, gure lana izaten da gehiago gerturatzea gorputzaren pedagogiak edo mugimendua eta performatibitatea lotutako ezagutzak eta praktikak, eskola testu ingurura ekarri eta irakaslekin batera, noski, hor formakuntza batzuk, kurrikulumarekin txertatu eta hor egoten den ikaspena. Eta bestetik, hirugarren forma bat aipatzearren, egon daiteke espazio komunitarioagoan edo udaletxeekin elkarlanean, herri mailan edo zoetan garatzen ditugun beste prozesu batzuk, kasu hortan kultur eskubidei lotuta gehiago, ulertuta nola herritarrek eragin dezaketen baita ere beraien kontestuko politika kulturaletan, zer nahiko lukete revisatu, azpimarratu, eraldatu, sortu, horrasko dago egiteko, azken hildontan. Aipatu dituzu, lan hildo ugari, proiektu ugari, ni jakin nahiko nuke, badagoen baten bat, beti egoten da baten bat, horrela, ez dakit kutxunena esan daiteken edo behintzat mugarria edo garrantzitsua izan dena zuen ibilbidean. Galdera hori bai da trampa. Esan dugu jatorrak garela. Ez elkarrizketa hau placer zerbitzua zenik. Baina, proiektu batengatik galdetzak ez du esan nahi besteak okerragoak izan direnik edo ez? Arrazoi asko egon daitezke bat izateko agian nabarmentzen dena besteen artean. Bai, nik uste oso pertsonala dala bai hori, bagara lantalde bat, ez dakit, multidisciplinarra edo, ibilbide ezberdinetatik gatozenak, bakoitzak bebai interes pertsonal desberdina dauzkana, orduan, ziurazki, hau, ez, bakoitzari erantzun desberdina, ez? Galdera dala. Eta hori da bebai aberastasuna, ez, proiektuarena. Baina igual bai, aprobetxatu aldugu galdera trampa hau, anak aipatu da hartaziaken dauzkagun hildo ezberdinak edo, baina igual bat geratu dana igual aipatu gabe da despentsa. Eta despentsa, ez dakit Instagramen ibilizara, ez dakit despentsara iritsi zaren, web orrialde formako biltegi bada, edukien biltegi bat, baina hori, web bidez eskaintzen dana edo. Eta biltegi badala esaten dugu, azken finean, hartaziakeko proiektuetan sortu diren baliabide ikasketa tresna ezberdinak jasotzen dugun biltegi bat delako. Eta hori sortziaren asmoa edo bada, antzeko prozesuetan edo artea, hezkuntza, antzeko munduetan edo dabiltzan jendeari eskaintzia gure prozesuetatik atera dugun ikasketa eta baliabideak. Eta azkenean, guk atera dugu zen horrek erabilgarri izan daitezkelako edo palanka edo laguntza izan daitezkelako edo inspirazio izan daitezkelako beste proiektu batzuentzako. Eta badalako bebai hori hartaziaken daukagun beste filosofiaren parte edo guk sortzen dugun ezagutza eta guk sortzen dugun baliabide horrek ez geratzea bakarri gurekan, hori gizarteratzea ere bai eta irekian edo, ezagutza hori partekatzea. Orduan hor igual despentsan ez da proiektu kutxunena igual izango, baina ikasketa ezberdinak elkartzen da ben. Eta orain ilusionatuta gaude piskatasiko galako hori zabaltzen, ez? Hola, bultzada bat eman nahi diogu, nahiko osatuta daukagu, eta asmoa da hori, mugimenduan jartzea. Orduan entzuleri esango diogu, sartzeko despentsa.eus webgunean. Eta kontatzeko. Erabiltzeko eta kontatzeko. Aipatu duzu lantaldea, eta lantalde majoa osatu duzue, bakoitzak badu beretik, ez? Atzuk haien pedagogiatik gehiago, bestek gorputzetik, mugimendutik, aisitik, denetarik daukazue, nola eragiten diozue elkarri? Hor, egia da, denetarik, igual ez daukagu, hola praktika o ezagutza o eremu desberdinetatik gatozela, eta igual hori da gure benetan altxor bat eta benetan potentzial bat ere bai, ez?
elkarri eragiten diogu, beti da lan egiten dugu bikote pedagogia, binaka, ez? Proiektuak binaka edo irunaka, baina bai, importantea iruditzen zaigu elkarlanean aritzea osagarria direlako, ez? Ibilbide eta posizio desberdinak eta bizipenak eta hori. Eta hortaz gain egia, kooperatiba aipatu dezulen, ez? Badugu ere bai, elkarri eragiteko edo elkar sostengatzeko konpromezu bat, edukietaz aparte, egin dugula apostu bat ere bai, hartaziaken kide parte izateko, eta hor badago elkar, bizitza elkarrekin sostengatzearen aldeko apostu bat, beti ez dela erresa. Ze, badakigu prekarizazioa, eta hor badaude hainbat elementu ez daudena gure esku guztiz, ez? Baina, iruditzen zaigu, elkarri eskaintzen diegun denbora, pazientzia, entzutea, ez dakit, amore ematea, amore eman bardenean ere bai, ez dakit, elkarrekin elkarrekin erabakiak hartzea, ez dakit, elkarri ematen dioguna batez ere edukietaz gain, esango nuke dela, parte gehala, proiektu honen parte gehala, eta hori baten digu elkarri batez ere. Zepolitza, segure ongo dela etxean entzuleren bat, pentsatu zen bidea ematen didan langiro horrek. Oian azure bai. Horrela lan egitea ez, plazera izan behar da. Gero baditu bere. Noski bai hori. Aipatu ditugu, zuen lantaldeko kideak, baina badakit baita ibilbide honetan beste bide lagun batzuk ere eduki dituzuela, ez? Farapikoak, eierakoak, tabakalera aipatu duzu, oinerri. Nola ikusten duzu, Euskal Herria zentzu honetan, horrelako, ez dakit, proiektu komunitarioak eta horrelako sektore horretan lan egiten duzuen non giroa, nola ikusten duzu? Osasuntxu dago Euskal Herria zentzu horretan? Hau da, elkarrizketako galdera trampa. Nahi duzu egia edo nahi duzu kontatzea. Nik uste, aipatu dozun adibideo zehatz horrek, igual testu ingurua zelanda kolektiboetaz edo egitura komunitarioetaz hitz egiten dugunean, hori mila forma eta mila modu daude. Eta igual gure kasu hartaziaken kasua bai da testu inguru ekonomiko edo lan testu inguruko egitura bat, ez? Ez hainbeste igual mugimendu sozial modura bai konsideral gara, baina azkenean egiten duguna jarduera ekonomiko bat da gure kasuan, eta esan dozun adibide horietan Farapi edo Ilera edo horien kasuan bai. Eta igual ez da hainbeste nola dagoen edo baloratzea nola ikusten dugun gehiago da, gizarteratze ere bai, aukera bat dela lan mota edo modu honetan lan egitea, eta adibide horretako kolektibuek edo apustu egin dugula bezan duguna, esanak orain aipatzen dena azkenean beste bizitza beste modu batera sostengatzeko eta hori jarduera ekonomikora bai ekartzeko, ez? Eta azken finean, ikustia hori aukera badala, naiz eta askotan, esan duguna marearen kontra zauden, eta horrek, noski, dana ez da inpolita. Baina, guk egin dugun apustua hori da, eta modu bat izan daitekela bai lanaren bidez, eraldaketa azkenean kompetitibidadea eta individualismo eta gailientzen dan joeren aurrian, lanaren bidez ere bai, horren beste forma batzuk edo bilatzea bizitza sostengatzeko eta bizitzeko. Eta horre askotan esaten dugu Googleare, bagera gu bertan talde bat, baino ere besteekin batera ere garela, ez? Eta hor, aipatu dituzun beste hori kide bidelagun horiekin sare askoren parte gara ere bai, eta hori da ere apostu bat, eta da eskaintzea energia, denbora, sormena, entzutea, dos jartzea. Eta zentzu hortan, sare oinerri olatuko peiko kide gara ere bai, wikitokiko kide gara ere bai, eta larrutikekoak eta
batez ere hor farapiei erasan zela. Larrutiken azken urteetan, oso ari honetatik tiraka, ez? Oso esanguratsua izan da, determinantea esango nuke, bertan sortu dugun aliantza, konplizidadea eta hori baita ere erabaki posizionamendu politiko bat, ez? Hor interkooperazio feminista sarea da Larrutik. Eta hor, badaramagu denbora bat, elkar ondo ezagutzen, baina ondo esaten dugunean da, egitan konfiantzarik eta sakon bat, lan esparruetan ematen ez dena, tipo, nola itituzue gauzak, zenbako ratzezue, hor benetan eraikitzen direlako konfiantza eta konplizidade eta aliantzak, eta zentzu hortan hor, ontaz guztietaz ere hitz egiten dugu, ez? Gerota gehiago izan eta gerota isolatu beharrean elkarrekin izaten bagara, kooperatibismoan edo ekonomia sozialetara aldatzaile feministaren ez dakit, espejismo edo oasi hau bihurtu daiteke errealago, bada erreala, ez jende asko gaude hor bizitza aurreateatzen. Eta iratik izan duen bezala, bada modu bat, bizi proiektua, lan proiektua, ez da daukagula enplegu bat, da, ez dakit, kontinuum bat, ez? Eta badauka alde honak eta alde txarrak, baina, gure posizio kontziente eta kritikoagatik, eta ere, hor nahi dugu egon, oraingoz. Jakin dezazuela, ez pentsatzeko zuek, galdera hau trampa zela, zuen aurkako ariketa bat zela, 2 aste barru farapiko araitzetorriko da, eta berari ere galdetuko diogu, honen inguruan, eta horrela denantzako. Neskak, oso interesgarria egiten duzuna, zorionak, 18 urte hauengatik, eta etortzeko dagoenaren gatik, eta urduri egoteko, oso ondo aritu zarete, Lehenengo hitza esan da. Azkenean jatorra ginen. Eskerrik asko. Entzule gunitu gutxi guerdiko 12etarako Morganen jomaski ezagun honekin egingo dugu urrengo tartetxoa eta segituan agurtuko zaituztego. Takes me away from my home. Ez du aipatu urtarriaren 30-ko gauzarik garrantzitsuena? Zein da urtarriaren 30-ko gauzarik garrantzitsuena? Gaur kruasanaren mundu eguna dela. Benetan! Eta nun daude kruasanak? Egia da, inigo, nun daude kruasanak? Ez? Nausi. Nun daude kruasanak? Nausi. Oin besteleraz beiratu, nausia zuzea. Kruasan oso onak egiten ditu Rafa Gorrotxategik.
Bueno, bila juntzaitez. Ni urruti xamar harrapatzen gaitu. Bai. Ez eizak ere kruasan honak izango ditu ba. Bai, baina egia da, 12ak jotzear dauden honetan, ja, kruasanaren ordua... Zu kruoketan nahi duzu ja. Kruoketan nahiago. Bai, harrapatzen ari nintzen ni hemen bazegoela trampa txikia. Ordua ona kruasan entzat beti dala. Ospatu behar genuen, Oien azuetzara egon beste egunetan hemen, baina aste honetan ospatu dugu. Dena ospatu duzue? Txokolatezko tartaren mundu eguna. Eta izan duzue txokolatezko tarta? Ez, baina txokolatea bai. Bale, ze egun gehiago ospatu dituzue? Ez gehiago ospatu dugu. Krispeten mundu eguna. Hau, astontan izan da? Astelenean. Ostras, ze aste luzea, Krispeten mundu eguna astelenean, txokolatezko tartaren eguna uste dut aste artean ospatu genuela. Atzo puzlearen hori izta jatekoa. Atzo puzlearen mundu eguna. Egun hori gustatzen zait. Hori ere, bai. Bai. Eta gaur kruasanarena, baina ez dugu aipatu. Begiratuko, bazpare bihar... Zerena den? Karo, bihar larun bata agian aproposa horrela. Entzuleok agurtu bitartean gogoratu, gure zozketaren martxan dugula, Otsaiaren 28an Euskalduna Jauregian Bilbon izango den Saharari kantari kontzertu zoragarri hortarako, 2 sarrera ditugula zozketan, gure sare sozialetan, beraz sartu eta hartu parte. Bertan, egun hauetan kontatu dizuegu, Einaute Lorri eta Aziz Abrahim, Mikel Urdangari, Nolaia Intziarte, Postal Kolekzionistak, Iker Lauro, Esti Marquez, Fariba Seijan, Itziar Ituño, eta beste hainbat, zuen parantzere dantzan izango da bertan, beraz, baduzu ez zer gozatua. Lurgorria horra Baina guk gaur esan behar dizugu Goiuri, kroketa orduan edo kruasana? Biak. Lehenengo bat eta gero denbora da. Barkatu. Barkatu, oraintxe kruasan on bat zabaldu, barruan kroketa pare bat desegin eta antxe sartu kruasana ora, horrek izan behar du gauza bat, fantabulosoa. Ez dakit. Obea den ideia errealitatea baina. Nik uste horrek oso goxoan behar duela. Bai, da brioz batekin gero zerbait gazia jartzen dizuenean bezala. Probatu eta gero komentau. Entzuleo, gu bagoa zerbait jatera, astelenean bueltan izango gara, goizeko 10 eta 5 hementxe naiz irratian asteburu ona pasa, eta ikusten dugun elkarantzokietan, kontzertu aretoetan, kaleetan, tabernetan, edo dagokion tokian. Musio ondiako jana datorren astera arte? Datorren astera arte. Goiuri, astelen arte. Aio. Keep calm and bigarren kafea.